Gaur, Arratiako Euskal Herria Bilduko alkate eta hautetxeekin lan saio bat egin dugu. Askotan hitz egin dugu herrialde honek behar duen sustapen ekonomikoari buruz. Hemen industria oso indartsua izan zen eta bada oraindik, baina politika sendoagoak behar ditu daukaguna defendatzeko eta indartzeko. Ahaztu gabe, eskualde honetan lehenengo sektorea daukan pisua. Saiatu gara egunerokotasunean gure alkate eta hautetxiek bultzatzen ari diren proiektuak ezagutzen. Ekipamenduak, zerbitzuak, herri asko dira eta beharrak ere asko dira, baliabideak askotan ez dira nahikoak edo ez dira behar bezalakoak. Horren aurrean lan asko, konpromiso asko, esfortzu askorekin aurrera ateratzen ari gara proiektu ezberdinak eta baita ere hitz egin dugu beste eragile eta pertsona batzuekin eskualdeko gauza interesgarriak edo eskualde honetan gauza interesgarriak bultzatzen ari direnak. Guk Bizkaia polizentriko batean sinesten dugu. Zeinean biztanle guztiek eskubide eta aukera berbera dauzkate bizi eskualde batean ala bestean. Horregatik pentsatzen dugu Arratia bezalako eskualdetan esfortzu politiko sendo egin behar dela bertako jendeari aukera horiek guztiak eskaintzeko. Arratieko EH Bilduko alkate eta udal gobernuek konpromiso hartu gendun Arratieko herritarren bizimoduek hobetuteko, bai zaintzan inguruen, bai trantsizio energetikoko proiektuen inguruen, eta bai gure kulturan inguruen. Arratieko garapen sozioekonomikoari dagokionez be, horretan konpromiso hartzen dugu lan egiteko eta mankomunidadeagaz eta Errota Fundazioagaz batera bide lagun izango gara eta eurekaz batera lan egingo dugu. Lehen sektorea gure nekazarik eta gure abeltzainek ezin dugu ahaztu eta jakin behar dute hor egongo garela euren ondoan laguntzeko lehen sektore barik ez dauelako bizimodurik. Arratie gure inguru ederra danon lan eta ilusioagaz aurrera atera eta hobetzeko konpromiso hartzen dugu herritik eta herriarentzat.